Egun hon, denoi, eskerrik asko etortzeatik eta ikusten duzuen bezala, hemen gaude berriz, Inasakota gaien, puntu garrantzitsu bat lortu dugu, eta dakizuen bezala, orain dela hilabete bat hasi ginen berriz borrokan, orduan politikoak utzi zigun alde batea, esanez deus egiteko egetzeola, eta bueno, berriz presioakin jende, alkate, eta, bueno, udaletxe asko, Sakanako udaletxe asko laguntzarekin, hemen gaude, eta lortu dugu puntu handi bat. Makinaria, hori, salmenta hori gelditzea, pixka bat ez, eta hemen gaude. Zain, ate honetan, makinariarik ez ateratzeko. Bihar heldu da erosi behar duna, o nahi duna erostea fabrika, bihar bildu behar dira zerakin, akredoriekin da nagusiakin, da ber, zerbait ateratzen den garbia, ez dakigu. Eta ze iduritzen zaizu, Nafarroako gobernuak egin duen balorazioa? Bueno, beti positiboa da, ez? Baina nahi dutena da, orain arte izen dira hitz politak, eta nahi dugu, hitzetatik pasatzea, zerbait serio egitea, ez? Serio, zari dago talde bat nahi dutena erosi, enpresa lana jartzeko, orduan, hoiekin ez, eseri eta eseri eta zer gertatzen den.